Kaixo, gu Markel eta Osue gara, errugbi jolari eta jokalari ohiak, eta, bueno, hemen gatoz aurkezteko daukagun proiektua. Hau da, pues, eskualdean errugbi talde bat izatera edo errugbiaz pues, pixka bat gehiago ezagutzera. Proiektuaren zera da, 16 urteko edo nagusiak diren pertsona guztiak animatzea errugbia ezagutzera. Eta horretarako ostiralero egiten ditugu entrenamenduak, 7etan hemen Momentuz Gardeako hokei zelaian, eta animatzen zaituztegu danoi frogatzera. Etortzen ari den jendea, danetarik dago. Badago jendea errugbian jolastu duela, badago jendea inoiz ez duela ez da errugbiaz entzun, eta badanon artean gaude hasieratik kirola ezagutzen eta berataz gozatzen. Bai, esan duen bezala, errugbiaz gozatzera gatoz, ez daukagu inongo nivelik jakin behar, eta hori, azkenean helburu nagusia ondo pasatzea da eta errugbiaz gozatzea, eta etorkizun batean ja finkatugu beste helburu bat guztia ondo bat joa. Bai, hori da.